1886, Deustuko Unibertsitatea sortu da Bilbon. Jesusen Lagundiak Bizkaiko hiriburua aukeratu du herrialdean goi mailako ikasketak eskaintzeko. 1960ko hamarkadan Donostiako kampusa sortu zen. Gaur egun, Deustuko Unibertsitatea mundu osoko 200 Jesulagunen unibertsitate baino gehiago osatutako sare bateko kide da. Eta 40 gradu eta gradu bikoitz baino gehiago eskaintzen ditu Bilboko eta Donostiako kampusetan. Eskaintza akademiko zabala eta berritzailea da. Gure webgunean, askotariko aukerak aurkituko dituzu. Bai gradu bat egin nahi baduzu eta bai gradu bikoitz bat nahiago baduzu. Deustuko hezkuntza ereduak hainbat aukera jartzen ditu zure eskura, zure lanbide profila eraikitzeko, gaitasunak eta trebetasunak landuko dituzu. Enpresa eta erakunde enplegu emaileek oso kontuan hartuko dituztenak lan merkatura hurbiltzen zarenean, balantza alde batera edo bestera eraman dezakeen plus hori. Deustuko Unibertsitateko hezkuntza ereduak pertsona du ardatz, banan-banakako tutoretzak izango dituzu, ikasketetan eta zure garapenean laguntzeko. Jesuiten hezkuntza ereduak pertsonaren prestakuntza osoa du xede. Horregatik, titulazio guztietan izango duzu etikako irakasgairen bat eta giza heziketa balioetan. Gure helburua da, gradua eskuratu eta unibertsitatetik ateratzen zarenean mundurako pertsona izatea. Gai izango dena gizarteko arazoei irtenbide sortzaileak emateko. Taldean lan egiten ikasiko duzu, eta komunikatzeko trebetasunak garatuko dituzu. Eta ikasteko eta hezteko, honena mundua ezagutzera irtetea da. Inoiz bururatu altzaizu Kalifornia, Erroma, Paris, Mexikoko edo Dublingo unibertsitateren batean ikastea? Aukera askoz ere gehiago dituzu Europan, Ipar Amerikan, Erdialdeko eta Hegoaldeko Amerikan, Afrikan, Asian eta Ozeanian. Ikasturte bakoitzean, Deustuko 600 ikaslek baino gehiagok egiten dute seihileko bat atzerrian. Eta 600 ikasle atzerritar baino gehiago hurbiltzen dira geure kampusetara. Beste herrialdeetako ikasleekin hizkuntzak erabiltzeko aukera izango duzu. Zure hizkuntza maila hobetu eta azterketa ofizialak prestatu ahal izango dituzu Deustuko hizkuntza zentroan. Deustuko Unibertsitatean, ikasle guztiek dute enpresetan eta erakundeetan praktikak egiteko aukera. Deustun ikasten ari zareten bitartean, zure ekintzailetasuna garatzeko programa, jarduera eta lantegietan parte hartzeko aukera izango duzu. Zehazki, Donostiako kampusean, zure ikasketekin batera Innovantis berrikuntza eta ekintzailetzako berezko titulua egin ahal izango duzu. Eta prozesu horren amaieran, enpresa inkubagailuak erabili ahal izango dituzu Bilbon, Deustokabi eta Donostian, Innogunea. Unea antzezinak bizi izango dituzu. Besteak beste, Deustu kampuseko taldeak antolatzen dituen esperientziak. Eta egoera ekonomikoa Deustun ikasteko eragozpen izan ez dadin, kontsulta itzazu erakunde ofizialek ematen dituzten bekak eta hezkuntza maileguak eskatzeko baldintzak. Gainera, Deustuko Unibertsitateak urtero 2 milioi eurotik gorako laguntzak ematen ditu beketan. Lanbideren 2016ko azken txostenaren arabera, 2013ko promozioan 184koa da okupazio tasa. Lanean ari diren horietatik, 188,1 ikasi dutenari lotutako jardueretan ari dira. Ikasketak amaituta, alumni Deustu elkarteen laguntza izango duzu enplegua bilatzeko. Lan eskaintzen inguruko informazioa helaraziko dizute une oro. Deustun, enpresek gehien balioesten dituzten gaitasunak garatuko dituzu. Ikasi Deustun eta eraiki zure lanbide profila. Bereizi!